Maialen Lujanbiok eta Arrate Rodriguezek traste arrunten barruan zuk zer ikusten duzu album ilustratua aurkeztu dute gaur Donostian. Elkarlanetik sortutako proposamen hau, Rosa Valverderen artelanetatik abiatzen da. Liburuaren helburua artistaren lana ezagutaraztea da, sormena pizten duen joko artistiko baten bitartez. Valverde, pinturan ere ibili zen arren, album honek kutxen bitartez sortutako lanari eskaintzen dio arreta. Liburu hau Rosa Valverde artistaren inguruko liburua da, ez da zehazki berari buruzkoa, ez bere bizitzari, ez bere obrari buruzko liburu divulgatibo bat, baizik eta bere mundu artistikoan inspiratutako edo hori abia puntua hartuta sortu dugun libreki eta gure erara sortu dugun album bat. Baduka hala ere lotura estu bat uste dugu eta horretan saiatu gara Rosaren munduarekin, objektuekin, koloreekin, bere egiteko manerekin, eta pixkat gonbita egiten dio irakurleari ere gauzei nolabait beste modu batera edo begiratzekoa edo arakatzekoa ohiko objektu horiek zer gehiago izan daitezken eta haiekin zer mundu edo zer sormen egin daiteken, ez? Nik irudiekin egin detena izan da testua akonpainatu edo bata bestea elikatzen duenez, izan da bien arteko, ez dakit, uste dut gure kasuan elkarlanean aritu gea eta nik uste horregatik aberastu dela horren beste historia edo zentzu asko handiago hartzen dula, zati testuak irudirik gabe du funtzionatzen eta alderantziz, ez? Orduan, saiatu gea hori kontatzen alde batetik aurkezten objektu batzuk, edo ezkerreko aldean ari narratio bat esango dugu jarraitzen, eskubiko aldean beste ari narratio bat instrukzio batzuk izango alira bezala, eta gero liburuaren erdi aldera edo elkartu egiten dira. Eta, eska hau dena historia kontatzea pixka arraroa da, baina bai horrela da. Eta erditik aurrera biak elkarrekin funtzionatzen dute eta amaieran badaukagu lako misterio resultado edo bai. Urtebeteen barruan 3 album ateratzeko aukera izan dugu. Lehenengoa aurreko urteko urtarrilean aurkeztu genuen, Ester Ferreren ingurukoa. Bigarrena Maripazen ingurukoa izan zen eta hirugarrena Rosa Valverden ingurukoa, ez? Sail honen jatorria, aurretik Sant Elmo Museoan egindako erakusketa batetik dator, Baginen Bagara erakusketa, Haizeak eta Biokomisariatu genuna. Eta bertan Sant Elmoko bilduma arakatzen, Gipuzkoako Foru Aldundiko bilduma arakatzen, hartu ginen ze gutxi ezagutzen ditugun bereziki Euskal Herriko edo Euskal testu inguruari lotutako emakume artistak, ez? Eta hori gu artearen historian espezialistak izan da. Orduan hori zela eta ikusi genuen beharra, emakume hauen arte praktika zabaltzeko eta honen difusioa egiteko. Eta ideia honi bueltaka ari ginela, etorri zaizugun burura, ze interesgarria izango zen difusio hori, ez soilik helduei zuzentzea, normalean egin ohi den bezala, baizik eta bereziki aurrei eta aurretatik hasita beraien inguruan ere biltzen diren helduei, ez? Eta hori dela eta erabaki genuen oso ideia polita izango litzatekeela albumen sail bat egitea. Aipatu bezala, gure helburua album hauekin Euskal testu inguruari lotutako emakume artista ezberdinen lana ezagutaraztea da, ez beraien biografia, baizik eta beraien lan praktikara edo arte praktikara hurbilpen bat, eta hori dela eta belaunaldi ezberdinetako emakume artisten inguruko proposamenak egiten saiatu gera.